Ikuspegi dekoloniala deitzen den horrek esaten digu munduan boterea banatuta dagoela herria, arraza eta lurraldeen jerarkizazioen arabera, ezta? Eta hori ikuspegi hori oso emankorra da, batetik Euskal Herriak Frantziar eta Espainiar estatuekin ditun harremanen historia ezagutzeko, zenan ere patroi horrekin lotuta daude harreman hauen, nabarmena da, naiz eta gu kolonia zentzu klasikoak nez izan, gure egoera ezin da ulertu patroi edo boterea ulertzeko ikuspegi horri erreparatu gabe. Beraz, honek badu garrantzia, baina bestetik nik destakatu nahi izan dut interpelazio dekoloniala deitzen dudana. Zer da hori? Bada, edozein askapen mugimenduk horri erreparatu behar diola. Mundua horrela jerarkizatuta dagoela eta mundua aldatu nahi duen horri erantzun behar dio. Ezin da onartu halako jerarkizaziorik, ezin da onartu arrazakeriarik, ezin da onartu lurralde, hizkuntza edo nazio jerarkiarik zeinaen arabera herri, arraza edo lurralde batzuk besten gainean jartzen baitira. Orduan, iruditzen zaigu hori aintzat hartu behar dela eta Euskal Herritik garatu behar dela ikuspegi dekolonial propio bat afera guzti hauei erantzuten diena.